Erantzun zion gizonak, ederki hitz egiten dek, letradu beharrik ez duk, baina bazekiat ezaizela ibili nire onagatik saguak harrapatzen, eta bai ere sabelaren asko naiz. Zertarako dugu bada borondate ongabeko on hartuak, nork sinetxi ire hitz labain eta berriketei. Estuak erasotzen dizkik, laster, ahaztuko zaizkik, oiotokian burua bakarrik ikusten badek. Hala, hil behar duk. Bestela betiko beldurrean biziko dituk nire olio eta uso gelditu direnak. Ipuin ederra gaztaginari sinestea esemateko, estuak edozer erasotzen du, borondate ona ez badago, bihotz kaltetua duena laster bihurtuko da edozein gaizki egitera. Etxeetan hasi ohi diren azeriak, ez diote hortzik egozten olioari etxekoen aurrean, baina ezkutuan bai. Kalteginak beti kaltea, gaiztoa bada borondatea.